Zu, Pello, toki lasaia da hau, eh? Nei Itsesuek ematen dit kriston lasaitasuna. Ez olatuek, ortzi muga. Eta zu? Lasai zaude? Eta zu kontu, han aparkatu bide guzti hau egin dut, eta esango nuke behin ez dituela behitu itsasua, eta zu kontu. Ez dago hartu itsasua dala. Gu badakat hainbeste kontuten, eta bai, pake ematen dit, normalen baina eske ez dakat hortako de gaitasuna momentu hontan, egia esan. Bai, enfokatu xeei gauzunean. Ordu gutxi falta gaia. Eta egia esan elkarrizketa hau Arbizun hainbeste ez ginakan. Biok arbizuarra ga, lehengusiek, familia herrien dakau. Beia hemen gaude, Donostin, Jorge Oteizan eskultura honen onduen, eraikuntza hutsa, 1957, eta nik Pello nei buru bai galdetzen diot. Esaten dut, zertan nahi ga hemen gaur, zuta ni, mito aroa 3 astiar da honien, ordu gutxi falta gainien, San Mameseko ata haiek zabaltzeko. Bueno, egia da azken garaian, estimulo asko bezala, ez, bizien eta hainbeste mitoaroa, zetak, gertatzen ari dakigun guztiakin, krisi existentzial puntutxoa dakatela onartu beharra dakat, ez? Hemen hutsunea. Eta San Telmo bertan dakau, museua, asko gustatzen dakit, ze azken hilatetan nahiko txotan bisitetut, hilarri batzu daude bertan, horrek ematen dit, hausnarketako bidea, eta gustatu dakit. Bueno, ba, goazen San Telmoa. Goazen. Hemen, areto txiki honetan, hilarriak, estelak dauzkagu, duela ehunka urteko euskal herritarrak, irudikatzen dituzte, estela horiek, eta hau dira pixka bat gure lekukoak edo gure gaurko publikoa, hemen daukagun publikoa, ez? Baina hemendik ordu gutxira, 21. mendeko 80.000 herritar inguru izanen duzu, zuregandik oso gertu, inguruan, presentzialki, San Mamesen, eta beste ehunka milaka streaming bidez, EITB-ren plataformetan, ETB honen edo larunbat gauean ETB bin ikusi ahal izanen da, ikuskizuna zuzen zuzenean, eta uste dut Kataluniako telebistak ere emateko asmoa duela. Nik ez dakit, Pello, horrelako ikuskizun batek, euskaraz egindako horrelako ekoizpen batek izan ote duen inoiz hainbesterainoko hedapena. Bueno, puntu batetik bestera jotzea da, ez, kontua, ez, eta uste dut artista askok, ireki dutela bidea azken, bueno, hamarkadetan, eta uste dute, azken garaian esan behar ez dago, duela urte pare bat, egin zuen Ferminek, Anoeta, Berri Txarraken, kolpe erraldoi hori duela hamarkada bat izan zen, ia hamarkada bat, eta aurretik, ez, Michel Abegeritik, Iriondora eta Laboatik pasatuz noski, zenbat eta zenbatek ireki duten bidea, ez? Eta bueno, hau uste dut badela beste pausutxo bat, egia da, aipatu duzunean, bertigo puntu bat ere sartu zaidala, ez daukat denbora gehiegirik horren inguruan hausnartzeko, ez? Oso sartuta gaudelako obran eta hori, baina bai, egia da, ez da gauza makala, jende asko da, euskal herritar asko gurekin, joan zirenak, ez daude, baina nolabait ere egongo dira bertan. Eta tentsio handia dago egunotan, nola daramatzazu azken ordu hauek? Tentsio handia dago, argi eta garbi da. Astakeria da, sartu gara movida batean guk geuk ere ezagutzen ez duguna. Orduan, berria da, berria da, berria zen Zetak hasi ginenean, berria zen mitoaroa bat, berria zen mitoaroa bi, eta mitoaroa hiruk ere, eraman gaitu ezagutzen ez ditugun, lekuetara, ez? Eta bai, noski, uste dut lantaldea, oso puntu onean dagoela. Baina egia da, lantaldeak aurreko mobidatik ikasten du, baina claro, hurrengo batean sartzen gara are konplikatuagoa den beste kontu batean da berriz ere ikastera behartuta gaude, ez? Eta bueno, horrek badauka, bere alde positiboa, uste dut, behar dugula, ze lantalde oso kreatiboa da, gogotsua, baina beste alde batetik ere dakar, zalantzarik gabe, presio maila bat eta tentsio maila bat, gero, ez dakit, ordainduko duguna igual hurrengo hilabetetan. Ordaindu, aposto handi bat delako, eta horrelako makro ekoizpen batek, kostu ekonomiko handia duelako. Ez dakit, Pello, esan daiteken mitoaroa hiruren faktura zenbatekoa den. Noski. 5 milioi eurotik gorako, aurrekontua dugu, 5 milioi eurotik gorako gastua dugu mitoaroarekin, mitoaroa hirurekin, eta bai, Zetakek arrisku handia hartu du, ez da gauza makala. Eta gainera ari gara, Hemen ez dago Lastur, hemen ez dago Sony, ez dago Warner, ez dago Universal, gu ari gara Euskal Herritik, eta horrek ere suposatzen du erronka handia. Egia da gu ari garela, baina 80.000 lagunek egin dutela ere proiektuaren aldeko apostu handia, 80.000 lagunek erosi dute sarrera Mitoa hirurako, ez da gauza makala. Eta Bizkaiko Foru Aldundiak egindako apustuari esker ere aurrera atera da proiektua. Claro, hori ere garrantzitsua da. Eta pentsatzen dut horrelako proiektu erraldoi baten aurrean kontraesan asko dagoela, eta beroegia da kritikak ere badaudela. Fermin Muguruza entzun genuen aurrekoan esanez, ETS taldeak jasotako diru laguntzen inguruan esanez, pribilegiatu batzuek baino ez dutela hainbeste diru jasotzen erakunde publikoetatik, parekatu zuen Bad Bunnyren La Casitarekin. Ez dakit, Pello, zu ere Bad Bunnyren etxetxoan zauden. Bueno, ondo dago, nik uste dut garrantzitsua dela gardentasunez hitz egitea gai hauen inguruan. Eta are gehiago diru publikoaz ari garenean, ez? Orduan, argiki hitz egin beharra dago eta hori sanoa da. Nik nire proiektua ezagutzen dut oso ondo barrutik eta nire proiektuaz hitz egingo dut. Gure kasuan, Bizkaiko Foru Aldundiak, ahalbidetu dugu espazioan sartu ahal izatea, San Mames. Fitorekin, Metallicarekin, Guns N' Rosesekin egin zuten bezalaxe, guri eskaini digutena da, alde batetik, espazioaren zesioa, San Mames, eta beste alde batetik, zelaiaren aldaketa prozesu hori eurengan hartu dute, ez? Guretzat, EHUko evento batentzat, rugby evento batentzat, eta ez dakit zer, ez? Hori da, guri eskaini digutena, ez da gauza makala, baina bueno, ez da euro bakar bat ere sartu gure kontuan, ez? Bizkaiko Foru Aldundiaren aldetik, hala ere, babesa, potentea da eta ezinbestekoa horrelako proiektu batentzat, ez? Orduan arduraz jokatu behar dugu, zalantzarik gabe, horrelako babesarekin. Gainera, bueno, proiektuak dituen, dimentsioekin eta karakteristikekin, garrantzitsua da, halakoak ere jorratzea gure kasuan behintzat. Eta zeintzuk dira, mitoaroaren ezaugarri horiek? Bueno, kontzertura, Mitoaroa hirura bihar eta etzi zuzenean bai telebistatik hurbiltzen den, pertsona orok ikusiko du ikuskizunak baduela bestelako, dimentsio bat, ez? Eta ekoizpenak baduela bestelako, dimentsio bat. Horrelako show bat eta ikuskizun bat prestatzen denean, normalean, mundu mailan, egiten da esfortzu, inbertsio eta lanketa erraldoi bat, gero hori eramateko mundu mailako 60, 70 estadio ezberdinetara, adibidez Metallicak prestatzen duenean horrelako show bat, hori egiten du, mundu mailan zabaltzen du, ez? Gure kasuan guk one shot bat dugu. Hau da, San Mamesen gertatuko da, aste honetan gertatuko da, behin baino ez, eta hor amaituko da, ez? Orduan, claro, horrek ere, ez, guk euskaraz abesten dugunok ere ezin dugu maila honetako ikuskizun bat mundu mailara eraman, ze ez ditugu 80.000 lagun izango munduko puntu ezberdinetan sarrera hauek erosteko prest daudenak, ez? Beraz, bueno, hori oso karakteristika berezia da, maila honetako show bat, horrelako leku batean, ez? Baina, bueno, nik uste dut denaren gainetik, ikaragarri momentu ederra eta historikoa biziko dugula, San Mamesen, San Mames bitan bete dugu, gauza handia da hori, eta gainera sinistu nahi dut eta badakit, ez naizela azken euskal artista izango San Mames betetzen duena. Hori bai, hau aspalditik datorren zerbait da. Nik gogoratzen dut duela 13 urte, zu Vendetan zeunden garai horretan, Arbizun, horrelako efemeride bat izan genuen, Arbizu herria 1813an, Napoleonen tropek erre egin zuten, su eman zioten herriari, 100 urte betetzen ziren, eta zuk antolatu zenuen Sua izeneko ikuskizun bat, horrelako mitoaroa txiki bat, 23 urterekin. Ez dakit jende askok ezagutzen duen hori, edo nola gogoratzen duzun, ez dakit, hasiera hori. Nik momentu horretan aitortuko dizut pentsatu nuela. Pellok gauza handiak egin behar ditu. Jo, ba, uste dut, ez dakit nola esan, baina uste dut, oso konektatuta egon daitekeela hori egun gertatzen ari zaidan guzti honekin, ez, mitoaroarekin. Eta zuk egin duzulako konexio hori, ze nik pixka bat ez ahaztua, baina ez nuen harremantzen nire ibilbidea berarekin, ze, claro, urteak pasa dira, ordutik 16 urte pasa dira. Bai. 13 urte pasa dira, ez? Eta herri guztia lanean jarri genuen. Bai, eta, bueno, zuk zeuk parte hartu zenuen, Nik ere parte hartu ez? nuen. Eta herritar pilo batek, ez? Osea, horri, oso gauza herrikoia izan zen, oso gauza ederra izan zen, ez? Eta oso harro nago horrekin, ez? Mitoaroa 3, ez dakit zer espero behar dugun, Euskal Herri distopiko batean, gertatzen den zerbait kontatzen duzu, ez? Beti izan naiz oso Orwell-zalea, eta egia da, azken garaian, bizi ditugun garai, eta egoera geopolitikoarekin, sentitu dudala nire parte orwelliano hori berriz, pixka bat, azaleratzeko, ez? Eta hortik dator Mitoara hiruren motivazioa, eta bueno, sortu dugun unibertso hau, inauteriak eta mitologiaren arteko crossover moduko hau etorkizunera eramatea ere, nik uste dut interesgarria ikusten nuela, eta gai pilo bat landuko ditugu mito aroarekin, batzuk kolpetik ulertuko dira, beste batzuk igual denbora beharko dute, baina bai, oso pozik eta oso gustora ari naiz mundu hori jorratzen. Geruza asko dituen ikuskizun bat da, mito aroa, baina oro har, etorkizun ilun bati begiratzen dio, ez? Ez dakit, kezkatuta zauden orain munduan gertatzen ari diren aldaketekin, edo etorkizuna horrela ikusten duzun. Ni, publikoki maiz oso positibo azaltzen naiz, baina onartu behar dut, etxean ez naizela, aspektu hauetan behintzat, oso positiboa, nahiko katastrofista naiz. Eta ze benetan ikusten dut gauza nahiko, bueno, konplikatu xamar ikusten dut, ez? Horri helduz planteatu dugu etorkizun distopiko bat, Mito Aroa hirurentzat, non Zetak dagoen, kontrol poblazionala estremora eraman duen, sistema batean erabat integratuta. Zetak sistema horren parte da. Zetak sistemaren parte da, Mito Aroa Irun. Zetak sistemaren parte da. Hor badago beste irakurketa bat, Bai. eh? Bai, zalantzarik gabe. Osea, ez dut gehiegi azaldu Mito Aroak duen autokritika puntu hori. Uste dut aktoreentzat idazten ditudan paperetan, aktoreek niri botatzen dizkidaten hitzetan argiki ikusten dela autokritika puntu potente bat dagoela hor, eta gustatzen zait, ze uste dut ari naizela, ari naiz saiatzen, autokritika, ari naiz saiatzen ariketa intelektual bat egiten, orain 36 urte ditut, eta beti pentsatu izan dut, ez beti, baina azken urteetan bai, agian ongiegi enkajatu dudala nik ideologikoki Armizun, Sakanan, ez dakit, egin al ditut nik benetan hausnarketa sakonak, saiatu naiz benetako iritzi propio bat, garatzen zenbait konturekin, bueno, ba, hausnarketa guzti hauek ditut orain, azken urteetan, nire buruan, eta horiek mito aroaren, ardatzean daude kokatuta. Bueno, spoilerrik ez dugu egin behar, eta ez dezagun gehiegi sakondu mito aroan, baina bai, Pellori buruz hitz egin nahiko nuke. Gu arbizuarra gara, biok lehengusu gara, belaunaldi berekoa gara, baina badugu adin tarte bat, ez da? Eta nik gogoratzen dut zu txikia zinenean, umea zinenean, nolakoa zinen, ez? Etxera etortzen zinenean, oso mutiko mugitu ba zinen, ez? Mugitua, etengabe gauzak egiten eta zurrunbilo batean sartuta, ez? Musika tresnekin, jostailuekin, gure aitona Jose Marirekin zenuen harremanarekin ere gogoratzen naiz. Ez dakit nolakoa izan zen zure haurtzaroa. Nik, haurtzaro zoriontsua oroitzen dut, ez? Bere argitzalekin, zalantzarik gabe, ez? Kontu familiarrengatik ere, tokatu zaigu, sufritzea, eta horrek denak, ikasketa dakar, ez? Eta egia da, argi eta garbi momentu honetan zu eta biok hemen baldin bagaude, da, bizi dugun guzti horrengatik, ez? Eta mito aroa existitzen bada ere, izango da horregatik ziurrenik, ez? Orduan, nik ikaragarri maitasun handiz oroitzen dut gainera, nire historiaren parte izan den pertsona oro, ez? Onerako eta txarrerako nire historiaren parte izan den pertsona oro. Eta pozik nago, harro nago, ikaragarri lotua jarraitzen dut nire herriari, baina gainera era sanoan, kuadrillarekin ere harreman sanoa dut, ez dakit, ikusten dut, ahalbidetu duela, bere argitzalekin esan bezala, ez? Eta sufrimendu oso potente batekin ere, ahalbidetu du gaur hemen egotea, eta nik ere, ditudan inkietudeak izatea, eta egun egiten dudana egin ahal izatea, ez? Orduan pozik nago eta harro, bai. Hemen hilarriz eta argi zaiolaz inguratuta, hileta kantu nafarra eskaini zenion zure aitite Rose, gogoratzen dut orain, ez? Eta, zu nolakoa zaren pixka bat ulertzeko, ez? Nik uste dut jende asko zaindu duzula, zure inguruan duzun jendea zaintzen duzula. Zure aitite hil baino lehen, kriston keinu polita izan zenuen berarekin, ez? Joseba Ezkurdia zure laguna da, pilotaria, pilotari talde bat, elkartu zenuen, zure aitonarekin, ez? Oso momentu ederra izan zen. Irujo, Eugi, Peio Etxeberria, Ezkurdia, harremana dut beraiekin, zorionez, Josebaren bidez, ez? Eta aitonak zerbait jarraitu badu bizitzan izan da aititek, zerbait jarraitu badu bizitzan izan da pilota, ez? Eta egun batean, sorpresan azaldu ginen han, beraiekin bazkaltzera. Eta nire aitonak. Gero bada, Pello, beste dimentsio bat, ez? Zu nafarra zara, Harbitzokoa zara, baina baduzu konexio bat Bizkaiarekin, ez? Eta San Mamesen egitea, Mito Aroa, eta San Mames izatea, Mito Aroaren eszenatokiak badu zuretzako ere beste esan nahi bat, ez? Eta baita ere oso emotiboa, ez? Zure kasu hontan zure amama bizkaitarra delako jatorriz. Amamak Neguriko etxe batean zerbitzatu zuen, gaztetan, eta oroitzen zuen nola, bueno, Lipperheide familiakoei tea edo eskaintzen zionean, eurek nola joaten ziren Arriagara, ez, gero. Eta behin Arriaga bete genuen, Zetakekin, eta orduantxe, modu batera bestera, zirkuloa itxi zen pixka bat, ez? Berak esan zuen, ostras, claro, garai batean haiek Arriagara zijoazen gaur egun, agian nire iloba ikustera joango ziren, ez? Eta orduantxe hasi zen nire amama ere nirea pixka bat ulertzen, ez? Uste dut orain zikloa ixtera goazela erabat. San Mames gauza handia da, berarentzat ere, eta uste dut ederra izango dela, ze han izango da gurekin, eta gogoz horretarako ere. Zuk badaukazu doai bat, Pello, eta nik jende asko ezagutzen dut, zurekin lan egiten duena, zure inguruan dagoena, eta denek gauza bat esaten dute, eta da, zure inguruan jendea ongi sentiarazten badakizula, ez? Jendea zaintzen duzula. Bai, ez dakit, nik naturaltasunez bizi dut hori, uste dut niretzat ezinbestekoa dela ere inguruan dudan jendea zaintzea, ze eurek zaintzen naute ni ere, eta nik zaintza asko behar dut. Zaintza behar dut, aldi berean ere, behar dut egur pixka bat sartzen dian jendea, pixka bat nire lekuan jartzen nauen jendea ere, eta hor harreman horiek, sanoak izan behar dira, eta harreman horiek, zaindu behar ditut. Ez ditut beti nik nahi bezala zaintzen. Egia da gero etxera itzuli eta esaten dut, uf, hau esan diot, baina igual, ez, eta aizu. Horrek badu beste alde bat ere, eta da, zu oso perfekzionista zara, gauza kontrolatzea gustatzen zaizu edo behar duzu kontrol hori, ez? Ez dakit, horrek ere, zure lantaldean eta zure inguruarekin seguraski badu, ez? Patologia bada, eta diagnostikatuta daukat, eta oso alde ona du, alde batetik, gauza asko aldi berean, kontrolatzeko eta ulertzeko gaitasuna eman dit horrek, ez? Askotan igual zurekin ari naiz elkarrizketan, baina badakit Itziar hor dagoela, hurrengo galdera zein izan daiteke pentsatzen ari naiz, argia, espera, pues, askotan hori, joera hori daukat, eta alde batetik ondo dago, kontzertuatan ere oso ondo datorkit, baina beste alde batetik ere bada kondena puntu bat, ez? Jo, askotan kostatu egiten zait, relajatzea. Zugandik, miresten dudan gauzetako bat da, hain zuzen ere hori, hainbeste gauza batera egiteko daukazun ahalmena, ez? Eta hori, show batean edo ikuskizun batean, ikusten da, ez? Kantatzen ari zara, baina kantatzen ari zaren bitartean pinganillotik, gauzak esaten ari zaizkizu, ez? Eta gainera eskaleta buruan daukazu eta dantza egin behar duzu edo ez dakit nor agurtu behar duzu, hainbeste gauza batera egiteko ahalmen hori. Nik neuk idatzi dut obra, Isabel del Moralekin egin dut lan asko, eta den dena ondo ezagutzen dut, ez? Mito aroa, nire abestiak nik neuk idazten ditut ere, orduan nik neuk ekoizten ditut, grabaketak, azkenean, prozesu osoan nago, oso sartuta, eta horrek laguntzen dit berez oinarrian egon daitekeen, egon daitezkeen emozio ezberdinak eta horiek denak oso oso ondo interiorizatuta izaten, ez? Orduan, zorionez, horrek ahalbidetzen du ere, bestelako gauzetan eta forman gehiago pentsatu ahal izatea, eta hori, ez? Baina bai, egia da gauza asko ditudala presente, zuzeneko bat egiten ari zen bitartean, eta gustatzen zait, esan nahi dut, uste dut badakidala hori egiten, agian bizitzan ondo egiten dudan gauza bakarra da. Beraz, asko zentratu naiz horretan, eta zorionez, horrekin, pozik nago. Baina bai, lehen esandakoa, ez? Nire patologiei, esker eta batzutan ere zoritxarrez, pues horrela naiz, eta horrekin bizi behar dut. Eta egoa? Pello, zure egoa kontrolpean dago, baita ere? Egoa, nik zer esango dizut, nik uste dut badudala inguruan jendea nire lekuan jartzen nauena, zorionez. Importantea da hori. Bai, ze laudorioak ere heltzen dira, orain Mito Aroarekin, hau da, bueno, baina gorrotoa ere badago, jeita ere badago, ez? Eta hori ere eskertu beharra dut nik alde batetik, ez? Uste dut, garrantzitsua da, ze ez oraingo arrakasta hau, baina modu batera bestera pertsonai publikoa izan naiz 20 urteetatik. Eta, claro, 20 urteetan datorkizunean arrakasta hori eta sona hori eta bar, arriskutsua izan daiteke eta nik hasiera hasieratik izan dut jende asko niri egurra ematen, ez? Batzuk konstruktiboak dira, beste batzuk ez hainbeste, noski, ez da hori, bueno, lanarekin bat dator, zalantzarik gabe, baina uste dut bai, nire lekuan jarri nautela maiz, eta sanoa da, bai. Zu gizonezkoa zara, zuria zara, ez zara migrantea, heterosexuala zara, guapoa zara, ez dakit normatibotasun horretatik edo pribilegio horretatik aritzen zaren edo erabiltzen duzun. Claro, zara esan duzu naiz, ez, orduan, zalantzarik gabe bai. Pribilegio hori guztiak nire alde jokatzen dute, beti, ez? Gizartea horrela dago planteatua gaur egun, ez? Garai hauek, bizitzen ari garen garai hauetan, igual are gehiago, ez? Egia da, hor ere hausnarketara jo dudala, ez? Eta azken urteetan, eta ez Zetaken hasieratik igual ez nuen hain argi, ez? Baina azken urteetan bai ikusi dut, bueno, zenbait gai eta zenbait borroka nire egin ditzakedala, eta beste zenbait ez. Nik esan nuke, Pello, zure inguruan nolabaiteko kontsensu bat dagoela gizartean, ez? Ideologia ezberdinetako jendeak jarraitzen zaitu, hori ez da oso ohikoa gure herrian, ez? Eta ez dakit, Zetak nolabait ere mainstream edo proiektu komertzial izateak, baduen zerikusia edo hori ote den gure gizartearen isla gaur egun. Nik uste baietz, modu batera edo bestera, ez? Ze, ni naiz soziologoa, historiadorea, ez, eta agian hemendik urte batzutara errazago aztertu ahal izango dugu jazotzen ari den guzti hau, ez? Baina euskal gizartea aldatzen ari da, zalantzarik gabe. Eta bai, uste dut Zetak ez litzatekeela posible izango duela 20 urte, 30 urte, ez. Uste dut orain dela, Zetaken momentua eta jasotzen ari den guzti hau, ikuspegi soziologiko batetik ulertu beharrean gaudela zalantzarik gabe, ez. Ze, claro, ez da ohikoa, ez dugu halakorik bizi orain arte, ez. Eta egia da, zuk esan duzuna, ez, espektro ezberdin askotatik datorrela Zetakengana, egia da nik ideologikoki, egin dudan lanketa publikoa dela, eta Zetaken argi eta garbi badago kutsu politiko potentea eta kritika, bueno, euskal artiston izaerarekin bat datorren, historikoki bat datorren, kritikotasun maila hori dagoela, egia da beste forma bat hartu duela orain Zetakekin, nire izaeragatik, garaiak aldatu direlako, egun bizi dugun, gizartean, enmarkatzen delako Zetak. Baina egia da horrek ere ahalbidetu ditu dela beste zenbait gauza nik, bueno, asko maite ditudanak, ez? Horien artean adibidez nik orain azken garaian sumatu dut Iruñean adibidez, kaletik nola, ba, Nafar herri berako jende askok gelditzen nauen, eta joder, te vimos en La Vasca. De verdad, es que es navarro el chaval, que no sé qué. Eta Zetak bezalako proiektu euskaldun batera, hurbiltzen ari den, jende, sentsibilitate oso ezberdinetako jende, hainbeste jende hor dagoela pentsatzeak ere betetzen nau, ez? Eta Nafarroa Erriberarekin daukat hor fijazio moduko bat, eta horrek egia esan eman dit ere bultzada eder bat. Bueno, ikuspegi soziologiko batetik adibidez hori nik uste dut ez litzatekeela posible izango duela 20 urte. Eta mundu mailan gertatzen ari den beste fenomeno batek ez dakit zenbaterainoko eragina izan duen, ez? FOMOaz hitz egiten da, pandemiaz geroztik, nire teoria da, gizartea neurosi batean sartu dela, ez? Antsietate handia dago gizartean, gauzak ez galtzeko, gauzak egiteko, sarrerak azkar eta, momentuan erosteko, ez? Eta ez dakit ze puntutaraino, antsietate horrek ere baduen, zerikusia, bi San Mames, betetzearekin. Zalantzarik gabe zerbait dago hor, ze kontuan hartu Ahaztien, Zetaken hirugarren disko hau, honek arrakasta handia izan zuen, eta gure aurkezpen bira ikaragarria izan zen, 3.000 sarrera saldu genituen Iruñean, 4.000, 5.000 hemen Bilbon, hori astakeria da. Nik urte asko daramatzat musikan eta aretoak betetzea gauza konplikatua da, eta benetan ikaragarri pozik ginen horrekin. Baina, egia da, mitoaroarekin Iruñean 3.000 sarrera saltzetik pasa ginen 28.000 sartzera. Eta gero 45.000, Donostian Ilunben, eta orain Bilbon 80.000, ez. Orduan, nik uste dut Zetaken gorakada potentea izan da, Ahaztien diskoak eragin handia izan du, baina hor beste zerbait dagoela, ukaezina da, ez da, FOMOak eragina du seguru pandemiatik gatozen, pandemiatik datorren proiektua da Zetak, ze Zetak hasi zen eta pandemia berehala erori zitzaigun gainera, eta hortik gatoz. Orduan nik uste dut, badela Zetak ere horren isla. Zeinen ederra izango den, ez? Hori izan zen pandemiako zuen goiburua eta ederra ari da izaten benetan, ez? Ez dakit, behin hau gertatuta, Pello, zein den hurrengo pausua, zein den hurrengo geltokia? Bueno, nik nahi dut ulertu gertatzen ari zaigun guzti hau ere, ez? Eta horretarako ere denbora behar dut. Orain, baditugu bestelako proiektuak eskuartean, ezin dugu geldirik egon, Zetak da proiektu oso, oso, oso dinamikoa, eta egia da San Mames inflexio puntu bat izan beharra dela, zalantzarik gabe. Eta nik nahiko nuke, behin San Mames pasata, hausnarketa, fundamentuzko hausnarketa bat egin, ze puntutan gauden ulertzeko, soziologia ere ulertzeko, ez? Guzti honen atzetik dagoen soziologia ere ulertzeko, eta ikusteko zer dugun orain eskuartean, zer garen, zer da Zetak orain. Ze, claro, Zetak ez da, duela 3 urteko Zetak, zalantzarik gabe, zerbait gertatu da, nondik jo behar dugu orain, zer egin nahi dugu. Uste dut urteak emango ditugula horren inguruan hausnartzen. Egia da alde batetik, honek aukera ederra eman digula ere, bertakoa lantzeko, horrelako, show masiboak prestatzeak hiri bakar batean horrek ere eman digula aukera, hiri horretako, karakteristikak txertatu ahal izateko showean, hau oso interesgarria zait, eta ez dakit, hausnarketa prozesu bat hasiko da honen ondoren, bestelako proiektuak jorratzen ditugun bitartean, zalantzarik gabe, ze Zetakek badauka ja hurrengo pausua, prest. Eta horretan daukagu lantaldearen puska bat ja buru belarri, San Mames aurretik, eta San Mames pasata horretan jarriko gara. Ez duzu ezer aurreratuko orain? Ez dut ezer aurreratuko. Ongi, Pello, bihar, ostirala, larunbata, San Mames, Bilbo, EITB-ren plataforma ETB honen, zuzenean ikusi ahal izanen da larunbatean, baita ETB bin ere, hor, ikusi ahal izanen da Mito Aroa 3 ikuskizuna. Arrakasta guztia, Pello, eta ez dezazula arrastaka amaitu, arrakasta bai, baina ez arrastaka. Besarkada handi bat. Mila esker, Mikel. <laughs> Plazer bat.